Kaixo, Mikel. Kaixo, Joni? Zer buruz? Oso ondo. Ondo? Gogokin, maitatzeko, eta... Baina gustatu zen nola eukitugun aldako film tipo bat, lehenengo momentutik eta dena geldituko geha eta bai. Hasieran ez du ezagutzen, gero ikusten honaiz bideo batzu, eta oso interesgarria politak iruditzen dizkit. Azuka, jakin da, zatoz. Etxeko lanak eginak, bai. Bertela da ez pasatzen. Baina, zertan entorren eta norekin, eta oso politak. Donostikoa zen. Bueno, Donostikoa, Añorgakoa. Bakatu. Añorgakoa nahiko berezia, gehartako, eta... Baina, zalantza bat, Añorga, Añorga txiki. Hortan ere badaude... Klago! Ni berez Añorgakoa, naiz Añorga txiki bizi naizen, Añorgakoa sentitzen naiz. Baina badago jendea Añorga txikikoa dena soilik eta bergago sentitzen da. Ni 4 urte segunentzat Añorga txikin bizitzen eta hauzo polita bai Añorga txiki bai. Azkenean Añorga dakana Donostitik banatuta dagoenez daka herri kutsua eta nahiko ambiente politak gure artean ere. Ikasketak Amazorrainen egingo zenitun, Amazorrainan eta orain nire semea urte eta dakana, Amazorrainea da ere, dira, así que... Urte eta jo, Bai. Begizula hauek umea izatearen ondoria dira. Gaua. Gaua eta dena, behatzitik hankorrika denbora guzti, ondo, pozik. Baina ikastola eta DBH bukatuta zein zenun. Berez gu DBH ez genuen izan, familia... Ja, 30 urte bai, 8. maila arte egun ginen ikastolan, oso gustora gainera. Eta gero Barrandiaren lizora joan ginen. Orain egun ez hasitzen, egun ikastetxe hori, etxe bizitza berri batzu daude, baina Santo Tomas ondoan zegoen... Lehen bai, zenik zentatu gehiago juten eta bagainia gainezizten. Hori da, hortik pasatzen ginen gero. Eta behin hori bukatuta, eta ez nekila oso argi zer ikasi nahi nuen, erabaki nuen informatika ikastea. Zergaitu, ez neukan hau esan duzu, nik uste egungo hezkuntzak ez daizula oso ondo bideratzen zure... Netzako erabaki importantea izango den hautatzea, ez dizu laguntzen eta mundu hortan garaian kou zegoen ez naka materia argi. Benez, arkitektura nahi nuen, eta azkeneko momentuan aldatu nuen eta informatika. Damutu zinen, edo ez? Damutu ez, naiz damutu, baina egun matematikak ikasiko nituzke. Argi da, bai. Hori gaituko ez zientziak. Hori da. Baina informatika behar ere erakutsiko zizu, edo emango zizu zerbait. Bai, azkenean informatikan normalean egiten dugun atazak egunero sormen atazak dira, ez? Etortza izu bezero bat edo lagun bat, gauzak eske eta zuk eskari horiek nolabait bidatu barezu aplikazio baten bitartez, eta sormen puntu bat badagona, nun oso guztoko dakar. Informatika lanetan edukitu zu esperientziarik edo. Informatika munduan, zenun nebil nezen lanean taula? Lanain dezu. Bai, informatika munduan, egon nintzen nire bantikan 3 urte, gero beste 3 urte LKS-en, eta orain nago Goienerren, ez nik zautezun Goiener kooperatiba. Ez. No. Goiener kooperatiba da Euskal Herrian koatu dagoen kooperatiba bat, nun
bulego ezberdin azkagun, Iruñean, Bilbon, Gasteizen, Donostian eta Ordizian, eta energia berriztagarriak eta energia eraldatzailea borrokatzen dugun kooperatiba bagara. Baina suposatzen dut ikasketak eta lana zuge bizitzen urtzi izan dizute kirolagako eta betera esatebaterako triatloi munduako. Bueno, egia esan triatloian oso berandu hasi nintzen, gaur egun hasten dira oso gaztez, mazazki 18 urteko, ikustete infrastrukturaletik badagolako gehiago ere. Ni hasi nintzen 2012an 30 urterekin, 39 dazkat, 9 urte amazki triatloian, eta beti da nik gustatzen zait kirola. Aurretik futbola nibili nintzen, eta gero nintzen 2 urte bola utzi nula ez nekila nondik jo, eta triatloian hasi nintzen, eta oso gustora hasi ere, oso gustora nahi. Aldin hori behar da? Gaur egun bai, leheno ez, leheno triatloian jende azten zen, adin horrekin, pixkaren atxeo, baina gaur egun struktura asko daude eta jendea batez ere gazteak oso goizatzen dira. Badago zerbait berezirik triatloiak eman dizuna. Triatloiak, batez ere orain txertan lagun asko eta momentuak nun bizikletan, korrikan, nigerian jendearekin partekatzen ditu momentu asko. Eta nik hori atsegin dut. Eta gainera, nahiz eta iruproba izan, iaia, aldi berdeak. Suposatzen dut, taldekiten nagoetean, egongo laguntasun bat, ekipotasun bat. Hori, gure baita ere bago pikea, bago gure taldean nahiago duna anaiare irabazi eta azken aurrena eta azkenak gehatu, ez lehenengo eta bigarren, baina anaian zetik gehatzea, baina bai, laguntasun asko dago. Gainera, triatloia duen hona gure kasuan, gea mazakagun maila oso altua, nahiko apala geha, baina egiten dugu, guazen bianako triatloia egitea, hau duatloia egitea, eta hortarako egiten dugu asteburu pasa oso bat antolatu, eta juten geha 12 lagun, eta ondo pasatzen dugu. Ezkainan triatloia, batzutan aitzaki bezala gatzen da, ez elkartzeko. Futbola komentatu da ez. Bai. Futbola hasi zinela, eta futbolak emango zizun alako oinarri moduko bai, gero triatloiak pasatzen. Hori da, futbolak azkenean triatloirako transferentzia naturalena korrika, ez da, futbolen beti korrika eratzen gara, eta nik korrika ondo nabil, seguruna futbolagatik gan. Hori da. Zer bogotako zuzu pertsonalki triatloia egiterako garaian? Triatloia egiterako garaian, helburu pertsonalak norberaren kontra dira, ez da, hobetu zure denbora, disfrutatu alden enean, hori batez ere, hobekuntza bat, baina beti ere disfrutatzen zoazena. Egiten baina momentu bat triatloian ez da zuela disfrutatzen, ez da emaitza honatera, hori netzako ez da sanoa, ez da onoragarria. Zerbait edo ondo, ez? Baitare. Triatloia zena hola momenturik aztezina zure bizitzen. Triatloian netzako dago triatloi bat beste guztien gainetik dagoena. Dana zaragotzeko triatloia. Oso polita da, festa bat da, bai triatloiaren artean eta bai Zarautzko jendearen artean eta antolatzaileen artean. Eta kriston festa, eta gainera guk gure taldekideak parte hartzen dutenak
jartzen dira animatzen txurrukako igoran ezagutzen dezun, da Oriotik ezagutzen duan pinera doan igoera. Arte upetxe bat dago bera. Hori da. Ba, justo hor goian tontorrean jartzeia, eta beti oio ipurdia ez dela jartzen dizu. Horrepasatzen zainan eta lagunekin daula, izugarria, zeren da. Ezagun dugu, zeponetan zeratoia, helburua, komentatu dio ez helburua gehien eta zure kontra, nago beraren kontra gadoa da. Baina, zeratoiak ere badaka sakofikazio. Bai, baina ez dakit, egun entrenatzen dut 6 egun astean, desiente dala. Eta 10 futbolean entrenatzen nuen, 2 egun astean partido, gutxio, ordu gutxi sartzen duen, alare futbolean desiente gehiago lesionatzen nintzen triatoian baino. Triatoian osasungarria da puntu batera arte, Batzu sartu dituzte ordu asko, baina... Eta hori, erupogarria da, futbola da eta punto. Hori da, baina adibidez, 3 proba izanik konpentsatu dizu, ez? Ez zaude etengabe gorputzeko muskulu bat matxakatzen, baizik eta gaur egerik eta muskulu batzuk egiten gero korrika edo bizikleta. Konpentsatu. Hori da. Triatoian jarraitzeko asmoz. Gorputzak usten ditanen arte, bai. Hala da, orain adibidez aurra izan dut eta pixkate gutxi hainez entrenatzen eta jetxe egin dut pixka pistoia, baina gorputzak uste ditena eta gutxienez Donostiko triatoia urtero egiteko kapazia balimakat, hortxe jarraituko dut. Zer da triatoia zuretzat? Zer da triatoia guretzat? Adibidez nitan ere bikoteare triatzen ari gina, bizi modura erabat da, azkenean. Astean zehar piztinara juten taldekoekin astean bitan, korrika gehatzen geha aldegunetan taldekoekin bestela datzen geha, eta zeutan bizitaren ibiltzen geha. Eta hori dena, zure bizitzan lanarekin, umearekin, familiarekin, lagunekin uztartzeko modua, hori, bizi modu bat bada. Esperimentala deitzen diogu hemen. Bai. Gauzak, jendeak gizarte honetan ohituta gaude gauzak banaka ikustea. Hau, eta hau. Eta hemenik egiten dut gauzak nahastu. Eta galdetu nahi duzu, ze lotura egingo zenuke asmatu behar badezu, asmatu lasai, hori bateta esperimentala, triatoia eta informatika benartean. Ez nakan pentsatuta. Ze lotura dazkan? Egingo zenuke. Bai. Zaila. Bueno, adibidez badaude programatzeko erak eta batzutan horietako bat da hiru kapa deritzoguna informatikan, ez? Alde batetikan datu basea, datuak hartzen diren, beste batetikan backenda, nun negozioaren logika programatzen duzu, eta bestetikan frontenda, ez? Non pantailan irakuste dituzun, nahi dituzun datuak. Hiru parte horiek izan dituzke triatoian 3 parte bezala, ez? Korrika, bizikleta eta igeriketa. Más o menos. Bai. Vale. Mikel, ez egin dugu informatika, triatoia, familia. Bai. Zuga denbora liberaino beritu zura afizioak. Bai, banituen. Aurra izan arte banituen, bai. Egun etxean ez dugu telebista pizten, baina bai, hainbat
eragiletan ere militantea naiz, eta aldetenetan gutxienezen ere ezia jartzen dut eta laguntza eskaintzen dut, naiz eta orain nahiko desaktibatuta nagoen erakunde horietan. Irakurtzea ez. Ez asko, ez dizuri izango. Pelikulak. Pelikulak bai. Eta lagunak inatzea. Baita hori batez ere azken 2 urte hauetan izan dugun pandemia eta gero asko nabaritu lagunen falta. Gertutasun hori, lagunak, familia, ezagunak, eta hoen egea berreskuratzen, hoen berriro biltzen, eta hori asko eskertzen da lagunekin horrea. Guk ere bai eskertzen dizugu momentu hau zuekin partekatzea, eta mila esker etortzea gaitu. Mila esker oso gustora naiz, zurekin eugeni, eta plazera izan da. Bilareko diago, musu bat, gure ikuslei. Musu bat, gure ikuslei. Aupa, gezuek. Agur. Aio.